Aste honetako igandean, maiatzaren 28an, udal hauteskundeak eta Nafarroko parlamenturako hauteskundeak deituta daude. Hemen, Nafarroko biztanleria bozka emango du, eta honen inguruan, kanpainaren inguruan, eta hainbat partidu politikoek ze programa proposatzen dutenen inguruan egongo gara hitz egiten. Horretarako, Javi Arakama dago, mila esker etortzeagatik, Javi, zer moduz zaude? Zuei, mila esker, gonbiteagatik. Oso ongi, oso ongi. Oso kanpaina polita izaten ari da, lekuz leku, herriz herri, eta disfrutatzen ari naiz, aldi berean, egia da, nekean abaritzen da, baina pozik eta gustora bai. Javi Arakama Geroabaiko parlamentaria da, eta berak hainbat galdera erantzungo dizkigu bere partidu politikoaren inguruan eta egoera orokorraren inguruan. Horretarako, lehenengo galdera, nola ikusten duzu kanpaina, nola joan izan da hilabete hauetan kanpaina? Bueno, kanpaina luzea, ongi esan duzun bezala, hilabetako kanpaina izan da, ez? Naiz eta teorian ofizialki bi aste izan, baina egia da, aste eta hilabete asko dara mazkigula aurre kanpainarekin, inkesten erokeria honekin egia esan da, eta bai, luze egin daiteke egia esan da, baina aldi berean iruditzen zait benetan interesgarria eta benetan baliogarria egin dezakegula baldin eta zentratzen bagara benetan kanpainan egin behar diren gauzetan, esain beste jendea erotu interesatutako ez dakit, partidistak diren inkestak zabalduz edo interesatutako polemikak puztuz, nik uste dut zentratzen baldin bagara benetan eskaintza elektoralean eta gure programak azaltzean eta lakoetan nik uste dut jendea sartzen dela, etortzen dela eta interesekin jarraitzen ahal duela. Bestela, berehala deskonektatzen du jendeak. Nola ikusi dituzu orduan partidu politikoak, ze kanpaina mota egin duten, gustatu zaizu, edo beste egin behar ez denan erori dira? Bueno, gure aldetik, hasiko naiz gurekin ez, gure aldetik bai saiatu gara berehala adierazten gure proposamenak, labur biltzen, errepasatzen zer gertatu den azken 4 eta azken 8 urte hauetan, eta gehien bat proposamenekin joan izan gara, bai komunikabidetara, bai herri ezberdinetara, bai elkarte ezberdinekin egotera, eta nahiko zentratuta egon gara horretan. Zarata asko egon da, eskuinak gehien bat zarata bilatu du, arrazoi ezberdinekin. Momentu batzutan badirudi batzuei kanpaina egin nahi diela, PSOE-ren kontrako beraien kruzadan edo kanpainan gehien bat Espainia maila, eta nik ez dut uste benetan Nafarroako jendartearentzat aproposena denik hori esalako polemika interesatuak ekartzea Nafarroara hori. Beste leku batzutan botoak irabazteko asmoz gainera egindako kanpainak izan da ez. Eskuina ikusi dut oso urduri, orokorrean, nabaritzen da, saien artean ere ikamika desente daudela, baturik joan ziren duela 4 urte, orain banatu dira, eta oso urduri eta oso zaratatxu, eta proposamen gutxi eginez, edo betikoak, zerga jaitsiko ditugu azaldu gabe, gero segertatuko den zerbitzu publikoekin, eta baina konstante bat izan dena 4 urte hauetan parlamentuan. Uste duzu Nafarroko gizartea beste puntu batean dagoela, mezu horiek Nafarroko gizartean sartzen direla, edo ez? Nik esango nuke hau aspaldiko kontua dela, eta ez duela triunfatu mezu horrek. Baina aldi berean, kontziente naiz mundu mailan neoliberalismoak bultzatzen duen mezu hau sar daitekela. Orduan, lehiatu behar dugu argudioekin, eta esaten denean zerga jaisten aldira eta aldi berean diru gehiago lortu, instituzio publikoetarako. Nola, hori ez da inoiz gertatu. Orduan, egin behar da pedagogia handia, nire ustez, mezu arriskutsu horien kontra joateko, ze haiek baliabide asko dituzte bultzatzeko mezu hori, eta
bueno, pues gerta daiteke, herrialde batzutan, bueno, pues irabazi du nolabait, mezu hori, eta Estatu Batuetan adibidez, zergen kontrako diskurtsoa oso zabalduta dago, eta esfortzu handia egin behar da horren kontra egiteko, ez? Eta ez dut uste Nafarroako gizartean arrakasta izan dutenik, mezu horik, baina aldi berean, nik uste dut jarraitu behar dugula lehiatzen argudioekin eta beste herri batzutako esperientzekin. Nafarroan adibidez, 2014an oso mezu elektoralista bidaliz UPNek eta PSNek jaitsi zituztenean zergak, IRPF zehazki, justo kontuan hartuta 2015ko udaberrian errenta aitorpena egin behar zela eta jendeak nabarituko zuela, gutxiago ordendu behar zela, Nafarroak 100 milioi euro gutxiago ingresatu zituen. Orduan, gero, zer egiten duzu horrekin, nondik atera osasunerako, hezkuntzarako, eta bar, errepidetarako, eta bar, ez? Gero, 2015ean gobernua aldatu zen, eta Usue Barkoseren lehendakaritzapean aldaketaren gobernua dituzen administrazio horretan, zerga erreforma bat egin zenuten, eta hor aldaketarako espiritu bat ikusi zen Nafarroan, eta gobernu hori aldaketa horren hori ordezkatzera atera zen. 8 urte pasa direla, zuk esango zenuke Nafarro aldaketarako bide horretan jarraitzen duela? Bai, bitu, hasieran aipatu duzunatik tiraka, bai, egin zen aldaketa bat, fiskala, eta progresibitatearen bidean egindako aldaketa bat da, eta nik sinisten dut gero retoke batzuk egin dira, aldaketatxo batzuk, baina jarraitzen dugu aldaketa horren espirituarekin nolabait, ez? Eta ordutik eskuina dago Nafarroan, eta Espainia mailan, esanez, Nafarroa dela infernu fiskala, eta barrez, eta datuek ez dute hori esaten. Datuek esaten dute gero eta inbertsio gehiago ari garela jasotzen, eta gainera oso arlo interesgarrietan. Gero nahi baduzu igual sartuko gara horretan, sakonki, baina ekonomia zirkularrean, adibidez, hidrogeno berdean, eta arlo interesgarri batzutan jarraitzen dugu kanpoko inbertsio politak jasotzen. Gero egia da, eskerratik ere, sektore batzutatik, sindikatu batzutatik, eta kritikatua izan da, aldaketa hori, ambiziozoagoa izan zitekelakoan, eta hemen ere guk beti ere pedagogia ere egin dugu, eta esan dugu, Nafarroa ez dela irla bat, eta ziurazki arlo batzutan gustatuko litzaigukela pixkat urrutiago joatea, baina aldi berean kontuan hartu behar dugu Espainia mailan, gehien bat Madrildik, atrakzio handia dagoela, oso lehia fiskal nire ustez, nola esan, bat ere leiala ez dena, oso desleial baten bitartez, eta lortzen ari dira, Gaztela Leoi, Castilla-La Mancha, eta zonalde horretako enpresa eta herritar asko hor amaitzea, Madrilen amaitzea. Ez dugu nahi berdina gertatzea gurekin, baina erraz gerta daiteke, hori, gehiagit tinkatzen baduzu nolabait, oso zaila da horreka politika fiskalean, nolabait, eta hau amaituta, zera, itzuliko nahi zure galderara, ez? Nik esango nuke 2015ean arlo garrantzitsu askotan, fiskalitatea horietako bat, baina ez bakarrik bat, paradigma aldaketa potenteak egon zirela. Eta mantendu diren ala ez, arlo batzutan bai eta beste batzutan ez. Adibidez, etxe bizitza arloan, adibidez, UPNek bere boterean egon ziren azken 8 urtetan ez zuten eraiki alokairu sozialerako pisu publiko bat ere, 0 eraiki zituzten. Azken 8 urte hauetan iaia 1000 jarri dira martxan, ez daude guztiak eraikita, legaldi honetan martxan jarri diren batzuk oraindik prozesuan daude, lizitatzen eta bar, baina ez du zer ikusirik, beste enfoke bat daukate orain politika horiek edo rehabilitazioaren alde egiten ari da, ez dakit, beste politika batzuk egiten ari dira, adibidez, etxe bizitza arloan, paradigma aldaketa bat egon da.
berdintasun arloan zer esanik ez, oso lege aurrerakoiak eta politak bultzatu dira, emakumeen kontrako indarkerien aurkako legea, edo LGTBI fobiaren kontrako legea, edo berdintasunaren aldeko legea, eta enfokea, UPNren garaian, familia politikak sartzen ziren, berdintasun politikekin batera, departamentu berean zeuden, orain banatu ditugu, gauza bat da, arlo sozialeko politika, eta beste gauza bat da berdintasun politika, zer esanik osasun arloan adibidez, osasun arloan UPNren murrizketei buelta eman genien, eta itxaron zerrendak adibidez, desente jaitsi ziren, iaia 60.000 pertsonetan zeuden, eta erdira jaistea lortu genuen orain, egia da, berriro igo dira. Eta hor adibidez ikusten dugu, arlo batzutan ambizio hori nolabait jaitsi da. Eta hor kritikoak izan gara legealdi osoan zehar PSN-erekin, eta orain, azken txanpa honetan ere izaten ari gara. Baina osasun arloan, hezkuntza arloan adibidez, hezkuntza arloan, nahiko esan dugu legealdi galduta izan dela, dialogorik, elkarrizketarik ez da egon, sindikatuekin, beste alderdiekin ere ez, eragileekin orokorrean ez da egon, eskola programa adibidez oso ongi ari zen zabaltzen, iristen leku gehienetara, eta paroi bat egon da, eta berriro aktibatu behar ditugu politika publiko horiek hainbat sektoretan. Aipatu duzu, orduan gobernukideak freno bezala funtzionatu ahal izan dula, edo bederen geroa baik zitun nahiak ez direla bete. Horrek esan nahi du, orduan, azkeneko legealdi honetan, geroa bairi gobernuan bisibilitatea falta izan zaiola? Bueno, bi gauza antzeko eta ezberdin dira, ez? Guk bagenekien 2019an gau elektoral horretan, Uxue Barkos atera zenean bere irakurketa, geroa bairen irakurketa egitera, eta momentu horretan, eskuzabaltasun handiz esango nuke, eskaini zionean Maria Txibiteri gure laguntza gobernu aurrerakoia bultzatzeko eta osatzeko, guk bagenekien, bigarren plano batean gelditu behar ginela 4 urtez, eta aldi berean, pentsatzen genuen gai izanen ginela gure politikak bultzatzeko, benetan paradigma aldaketa horrekin jarraitu ahal izateko. Nik pentsatzen dut gai izan garela, guk zuzendutako departamentuetan gai izan garela politika horiek bultzatzeko. Aldi berean argi dago, presidentak erabakitzen duela zein argazkitara joaten den. Eta berari ez zion grazia handirik egin adibidez, parlamentuan esan nionean, baina Maineru herriaren nahia bertan bera gelditzen zenean parlamentuan UPN eta PSN-ren botoekin, nik leporatu nion Maria Txibiteri, joan izana aurreko astean Irulegiko eskuaren bisita gidatura, nolabait, argazkira, ez? Zergatik presidentak aukeratzen du, nora joaten eta nola ez, hori ez dugu zalantzan jartzen, baina argi dago arlo askotan gertatzen dela, garapen ekonomikorako departamentuan adibidez egon zaitezkela, hainbat hilabetez edo urtez inbertsio baten atzean, eta inbertsio hori gauzatzen denean, berria ematera joan daitekela presidenta, eta nola ez, horrek bisitatea kentzen dizu, baina aldi berean, gu ziur gaude, Nafarroako gizartea oso gizarte kulta dela, eta badakiela oso ongi nor dagoen gauza bakoitzaren atzean. Eta alde horretatik lasai gaude. Eta badakigu aldaketa klimatikoaren legearen atzean nor egon den adibidez. Gero abeik zuzendutako departamentu bat egon da, edo esaten duen bezala hainbat inbertsioren atzean, edo hainbat etxe bizitza arloan, eta bar, Orduan alde horretatik, asumitu genuen arrisku hori, gure ustez merezi zuelako, eta ordaina zein zen, horren truke, amaitzen genuen gaztatxoaren teoriarekin, non UPNek eta PSNek beti lortuko zuten boterean egotea, baten edo bestearen babesarekin, eta guretzat, ja bakarrik horregatik mereziko zuen. Gero, hauteskundetara begira,
zuek uste duzue bigarren plano horretan noiz behinka gelditzearena zigorra edukiko duela, elektoralki zigorra jasotzeko aurrikuspena dakazue, moduren batean? Bai, inbisibilizazioaren arriskuetako bat hori izan daiteke, ez? Baina inkestek eta jendeak eta esaten digutena berez ez da hori. Legealdian zehar egon dira inkesta interesatu batzuk. Ez dakigu askotan, ez da muestra zein den zenbat pertsonari galdetu zaien eta bar, baina legealdian zehar mezu hori transmititu nahi izan da, baina gero ikusten ari gara ez dela egia. Gu ziur geunden, gure espazio politikoa existitzen zela, existitzen jarraitzen duela, eta alde horretatik esaten genuen. Gauza kongi egiten baldin baditugu, gobernuan, parlamentuan, senatuan, Koldo Martinezekin, udalerri ezberdinetan, guk pentsatzen genuen jendeak hori eskertuko zuela edo kontuan hartuko zuela. Eta nire ustez hori ari da gertatzen. Inkesta ezberdinek guztiak esango nuke, ematen digute posizio garrantzitsu bat Nafarroako ordezkaritza politikoan edo Nafarroako parlamentuan, ez? Gutxienez hor inkesta daude doaz 8 eta 10 artean, ez? Eta kasu guztietan, hori, lehenengo 3 indarren artean kokatzen gaituzte, eta pertsonak lasainago horrekin, eta benetan orain gainera kanpainan ikusten ari garena, benetan da energia polita eta babesa, lasai gaude horrekin. Gobernukidea ere horrekin jarraituz, PSN-rekin edukitzen alduzue desberdintasun oso nabarmen bat izan daiteke autogobernuaren babestea, eta horretan aditzera ematen du oso zaila izan daitekela momentu batzutan autogobernua, Nafarroako estatus propioa babestea. Nola uste duzu babes daitekela gure autogobernua? Bai, hemen PSN-en aldetik jarrera bat ikusi dugu legealdian zehar, egia esan da, eta da gehien bat etengabe Madrilera begira daudela, ez? Ea PSOEk, Madrilgo egoitzak, zer dioen, edo zein gairen inguruan, ez? Eta autogobernua hitz egiten baldin badugu, nik bi arlotxo ezberdinduko nituzke. Alde batetik daude transferentziak, eta beste aldetik eguneroko jarduna, azalduko naiz. Transferentziaz hitz egiten baldin badugu, egia da, legealdi honetan, zorionez, 3 transferentzie berri sinatu direla, ez? Eta Maria Txibitek sinatu ditu 3. Horietako bat da ingreso minimoarena, legealdi honetan Madrilen bultzatu dena, eta PNV-ek Madrilen akordio bat lortu zuen Pedro Sánchezekin, Araba, Gipuzkoa, Bizkaia eta Nafarroan gure nolabait moldatzeko guk ja bageneukan errenta bermatura eta bar, eta sinatu du Txibitek, eta oso pozik gaude horrekin, eta beste 2 transferentzien kasuan sinatu dena da 189an aurreko legealdian Uxue Barkosek lortu zuena, akordatu zuena Madrilekin, Pedro Sánchezekin. Orduan, pozik gaude sinadura horiekin, noski guri gustatuko litzaiguke, gure sinadura izatea, Uxue Barkosen sinadura izatea, eta Txibiterena, baina oso pozik gaude emaitzarekin, alde horretatik lasai gaude. Gero segertatu da, zenbat transferentzia berri bultzatu dira, ez? 0 legealdi honetan. Zenbat sinatuko dira urrengo legealdian edo zein delarik presidentea, ez dakigu, baina momentu honetan ez dago deus mai gainean aurre egiten jarraitu alizateko. Orduan 0tik abiatu behar izango da, transferentzia berririk nahi baldin badugu. Guk esaten dugu bekena oso garrantzitsua dena eta ikerkuntzarena are gehiago gaur egungo gizartean eta gaur egungo ekonomian, ez? Orduan, alde horretatik hor, ambizio gutxi ikusi dugu alderdi sozialistan, eta tokatu zaio sinotzea, eta saria tokatu zaio nolabait, eta argazkia, ez? Eta gero, egunerokotasuneko jarduna, ez? Eguneroko jarduna. Hor ikusten dugu, edozein lege, edozein dinamika berri bultzatu nahi baldin badugu, ikusten dugu etengabe Madrili begira daudela. Berdin du hezkuntza arloan adibidez, berdin du lehen aipatu dudan aldaketa klimatikoaren kontrako legea adibidez,
atzeratu ziguten, bere onarpena parlamentuan, haiek nahi zutelako lehenik Madrilen, kongresuan, onartuta izatea Espainiako legea. Beti haien markoa Espainiarra da. Berdin gertatzen zaigu, adibidez, autokonsumoa bultzatuko lukeen lege berri batekin guk bultzatu dugu parlamentuan, eta PSNek beste guztiek alde bozkatu zuten, azalduko dut hobeki. Bianako printzeak instituzioak arazo desente jartzen ditu, eguzki plakak jartzeari eremu zehatz batzuetan. Adibidez, Iruñeko Alde Zaharrean ezin da jarri bat ere. Besteagatik ondarea, eta guk proposatu genuen, bateragarriak izan daitezkela. Alde batetik ondarearen babestea, eta beste aldetik ere aurrera egitea, autokontsumoarekin. Eta Nafarroak eskuduntzak ditu, eta lege propio bat egin dezakela, esan genuen, eta alderdi guztiek alde bozkatu zuten honen alde, ez? Ez dute deus egin, itxaroten ari direlako ea zer egiten den kongresuan. Guk badaukagu eskuduntza, arlo horretan aurrera egiteko. Zergatik egon behar dugu geldirik, gainera parlamentuak esan baldin badu, guazen honekin, ez? Etengabe Madrilari begira daude, eta egia da, honek mantsotzen ditu pauso asko. Ekonomia hitz egingo dugu orain, ere bai? Nola indartu beharko litzateke Nafarroaren ekonomia, gero abairen aburuz? Bai, argi dago aldaketa potenteak datozela, trantsizio hitza etengabe ari gara aipatzen, eta lehentasuna izan behar da, trantsizio hori izatea sostengarria, jasangarria, ikuspuntu ezberdinetatik, ez? Jasangarri izan behar da sozialki, ozein trantsizio prozesutan edo kaleratzeak egon daitezke, eta hor egon behar dugu instituziook hori nolabait babesten, eta pertsona batzuk, haien enplegua galdu behar baldin badute, babes hori edukitzen, eta formakuntza ezberdinen bitartez, beste arlo batzutan sartzeko aukera eduki behar dute. Izan behar da, jasangarria ikuspuntu ekonomiko batetik, badakigu gerta daiteken batean Volkswagen joaten baldin bada hemendik ez dirudi, badirudi inbertsio potente bat egingo dutela, 1.000 milioi eurokoa, baina ekonomikoki jasangarri izan behar da, eta gero inguru giroari begira ere oso garrantzitsua da izatea, ez orduan. Hau, oinarritzat hartuta, iruditzen zaigu oso garrantzitsua ekonomia zirkularrean oinarritutako trantsizio bat egitea. Orain arteko ekonomia lineala izan da, eta kontsumitzen genuen eta jarraian botatzen genuen kontsumitatuakoa, berdin du arropa izan da edo berdin du zein kontu izan da, eta ikusten ari gara, ez orain duela ja urte batzuk, funtsezkoa dela ekonomia hori zirkularra izan behar dela, ez? Ze azpiegitura sortu beharko litzateke hori lortu alizateko? Ikusten ari dugu Nafarroan industria sarea pobretzen ari dela, agoitzen semengamesa galdu genuen, orduan beste modu bateko azpiegitura bat beharko litzateke? Hori da, eta halako inbertsioak erakartzen saiatzen ari gara, ez? Adibidez, agoitzen, enpresa berri bat jarriko da, kasu honetan egia da bere jarduna ez dela bereziki ez dakit nola esan, zirkularra, da arrunta, ez nuke esango ere desastre bat denik, txiskeroak egiten dituen enpresa bat da, baina dozenak lanpostu sortuko dituena, ez okerrez banago, egun da desente, ia 200 lanpostu sortuko ditu, ez? Eta 40 milioi euroko inbertsio potente batekin, ez? Baina, ekonomia, industria berri horri begira, ari gara erakartzen inbertsio potenteak. Energia berriztagarrien arloan adibidez, ari gara 1.000 milioi euroko inbertsioak iragarri dira. Hidrogeno berdea hor dago, adibidez, Tuterako Ciudad Agroalimentaria izeneko poligonora joango da enpresa berri bat, hidrogeno berdearen inguruan lan egiten duena. Zangotzara beste bat, Barasoinera beste bat. Kortesen, haize erroten palak, berrerabiltzeko prozesua abiatzen duen enpresa bat joango da.
hauek dira gure nitxo berriak eta pentsatzen dugu, Maderge izeneko ere enpresa Agoitzera joango da, Agoitza aipatu duzulako, ez? Eta Agoitzen, eraikuntza, hau da, eraikuntzarako egurra batez ere erabiltzen duen enpresa aipatu dudan izena, izeneko enpresa, ezarriko da, ez? Eta atzo bertan, Nafarroko gobernuak oniritza eman zion, adibidez, NUPeko, Nafarroko Unibertsitate Publikoko lurretan, eraikuntzaren industrializaziorako egoitza nagusia, Espainiako egoitza nagusia jartzeko baimena eman zuen, ez? Hortik joan behar dugu, eta... Eta Volkswagenekin zer, adibidez? Volkswagen orain transizio honetan, kotxe elektrikoa bultzatu du, bultzatzen ari da Alemanian, bereziki Sagunton baterietarako planta irekiko dute, edo moldatu dute, eta orain Volkswagen ere aldaketa prozesu horretan, Nafarroko Volkswagenekin ze harreman mota aurreikusten ditu gobernuak, edo geroa bai ze harreman mota proposatuko zituen gobernuan heltzen bada? Bai, urteak dara mazkigu Volkswagenen eskutik lan egiten, eta momentuz inbertsiorik garrantzitsuena ja iragarri dute. Esan dute, 1.024 milioi euro inbertituko dituztela, landabeneko lantokia elektrifikatzeko eta hor kotxe elektrikoak ekoiztualizateko. Hau funtsezkoa zen, oso garrantzitsua. Hori gabe, hemengo lantokiak ez zuen etorkizunik. Hau esan da, oraindik erronkak baditugu. Lehena esango nuke dela ikustea ze gertatzen den hornitzaile guztiekin. Hor ere enpresa asko dago, lanpostu asko dago, langile asko dago, eta badirudi, duela aste honetan bertan esan dutenagatik Volkswagenetik, hemengo hornitzailekin kontatzen jarraitu nahi dutela. Orduan goazen ikustera, eta hor adibidez, guk iragarri dugu, 80 milioi euroko inbertsio bat, enpresa horiei laguntzeko. Trantsizio prozesu horretan inbertsioak egin beharko dira, eta denetari dago, daude enpresa batzuk oso potenteak direna, 200-250 langilete gorako enpresak, baina beste batzuk txikiagoak dira, eta ez da inerreza izanen inbertsio horiek egitea. Orduan, arlo publikotik lagundu behar zaie. Eta horri argi daukagu, eta esandakoa, 80 milioi euroko diru partida hori plurianuala, hainbat urtetan egiteko, baina gu prest gaude hori bultzatzeko. Eta gero, geratuko litzateke baterien montajerako lantokiarena. Badirudi hasierako enpresaren hasierako intentzioa zela hori azpikontratatzea nolabait, garraioaren hirian jarriz, beste enpresa batek jarriz haien faktoria, orain, badirudi pentsatzen ari direla igual zuzenean haiek inbertsioa egitea. Gobernuaren aldetik zer egiten ari den, zer diru laguntza ezberdin egon daitezken eskaini, erakutsi, eta ea enpresak horrekin zer erabakitzen duen, azken finean enpresarena da azken erabakia, baina badirudi Nafarroan egonen dela, bateria elektriko horiek montatzeko enpresa bat, espero dugu landabenen bertan egotea, Volkswagenen eskutik, baina hala ez baldin bada, behintzat badirudi erabakita dagoela beste nonbaiten beste leku batean egonen dela orduan. Hezkuntza sistema gehien bat lanbide heziketan orduan aurreikusten da ere bide horretatik joanen dela eta hezkuntza azpiegitura ere sortuko dela baterien ekoizpenerako taula? Bai, ez bakarrik automozio sektoretik, beste hainbat sektoretatik esaten ari dira ja duela urte batzuk, espezialitatutako jendea falta zaila, espezialitatea ikasi duen jendea falta zaila, eta ia edozein perfil kontratatu behar dutela maiz, gero enpresa barruan nolabait edo barnean formakuntza hori emateko, eta haiei gustatuko litzaiekena, izango litzateke aurretik ja nolabait espezializazio hori eramatea, orduan argi dago lanbide heziketaren kasuan, ari da egiten, duela ja urte batzuk, hasi ginen 2016an ja, hasi ginen gradu berri batzuk sortzen,
espezializazio inteligentearen estrategiarekin bat egiten saiatzen, ez? Eta ari gara hortan sakontzen saiatzen. Ez da erresa, grado bat osatzea, ez da kontu erresa eta ez da egiten egun batetik bestera, baina ari gara bide horretan egia da. Beti egon behar direla kultura orokorrerako eta eskintzen dutena, formakuntza eskintzen duten graduak eta lizentziaturak eta bar, baina aldi berean enpresei edo gure inguru industrialari begiratu behar diogu eta jakin behar dugu zer falta zaigun, zer behar duten gure enpresek eta non egon daitekeen lana. Eta kasu honetan, falta zaizkigu profil batzuk eta gure lana da nolabait profil horiek eskaintzea jendeak hori ikasi nahi baldin badu eta horretara dedikatu nahi baldin badu noski. Ere, gaia zaldatuko dugu, ekonomia eta aberlandu ditugu. Orain, euskararen egoeraren inguruan galetuko dizut. Hor, politika linguistikoak daude Nafarroan. Duela urte batzutatik, lehenengo plan estrategikoa martxan jarri zen, duela 2 urte ere, bigarren plan estrategikoa 27ko besarkadura edukiko duna planteatu zen, eta plan estrategiko horiek, azkenean Euskararen legea dakate marko, geroa ikuste du nahikoa dela marko horren oinarritan Euskara normalizatzea eta babestea? Guk pentsatzen dugu Euskararen legea eta hori baino lehen ziurazki, ala esan digute aditu juridikoek, nolabait, LORAFNA, mejoramenduaren legea, biak aldatu behar direla, zen norabidetan, zonifikazioarekin amaitzeko eta Euskarari ofizialtasuna onartzeko Nafarro osoan. Hori argi daukagu eta hori beti aldarrikatu dugu. Aldi berean, gero, politika egiterakoan tokatzen zaigu daukagun markoan jolastea, daukagun markoan ibiltzea. Eta zoritxarrez, ez legealdi honetan, ez aurreko legealdian, Nafarroko Parlamentuan, ez da gehiengorik egon Euskararen legea aldatzeko. Gogoratu nahi dut, argi eta garbi Euskararen legea aldatu behar dela esaten dugun alderdiok, koaliziook, EH Bildu eta Nafarroa bai, eta orain kontigo zurekin ari esaten bai baina ez, baina modu argi batez ez dut esaten ofizialtasuna bermatu behar dela Nafarroa osoan. Ez dira esaten ari orduan. Zer esan nahi dut, badirudi zaila izanen dela parlamentuan legea aldatzea. Gu jarraituko dugu bultzatzen, jarraituko dugu kontzientziatzen saiatzen, eta ez bakarrik parlamentuan, gizartean ere eragileekin batera mezu hori zabaltzen eta sensibilizatzen. Nik uste dut, bataila hau, ari garela irabazten nahi bat lekutan, eta horregatik adibidez aurreko legaldian 54 udalerrik erabaki zuten zonaldez aldatzea, ikusten zutelako motz gelditzen zitzaiela gaur egungo markoa, eta nolabait haien aukeren artean erabaki zuten egin alzutena ez. Baina hau esan da, lehen aipatu dut, daukagun markoa juridikoa da, alde batetik murrizten gaituena, baina bestetik ere, politika egiten uzten gaituena, ez modu batez edo bestez. Eta gobernuan zaudenean, hortik jarraitu behar dugu. Eta hortik jarraituta, nik uste dut, hizkuntza politika polita egiten ari dela Nafarroan 2015-etik. Mugak dituena, eta orain sartuko naiz horretan, baina aldi berean gauza asko aldatu direla, eta gaur egungo egoerak ez duela zerikusirik, duela 8 urteko egoerarekin. Hasiko naiz, zehazten ez. Iritsi ginenean, UPNren aurrekontua Euskara biderako zen 2,1 milioi eurokoa. 2019an aurrekontua utzi genuen 7,5 milioi eurotan, eta gaur egun 11 milioi euro pasatxo da Euskara biderako aurrekontua. Karo, aurrekontuarekin gauzak egiten dituzu. Iritsi ginenean, justo iristen zen, Euskara bideako egitura mantentzeko, itzultzaileei haien soldata ordaintzeko, eta zer gutxi gehiago egin ziteken horrekin ez. Gaur egun, finantzatu daitezke,
entitate ezberdinek egiten duten lana, berdin zait entitate sozialak, edo udalek egiten duten lana, edo komunikabidek egiten duzuen lana, edo hori finantzetu daiteke modu duinago batez, oraindik ziur aski ez gara iritsi nahi dugun lekuraino, baina lan hori guztia egin daiteke arlo sozioekonomikoan, komertzioekin lan egin daiteke, kanpainak egin daitezke, sentsibilizazio kanpainak leku guztietan. Aisialdirako egitasmondako kultura aurrekontutan ere hor sartuko litzateke. Bai, gobernuan maiz gertatzen dena da, departamentu ezberdinek kudeatzen dutela zera berdina, baina adibidez, askotan ere gertatzen da, igual kultura departamentuari tokatzen zaiola zerbait bultzatzea edo hezkuntza departamentuari, baina finantziazioa, igual beste nonbaitetik dator, eta hori gertatu da adibidez, aisialdiarekin edo, bai, Euskara Bideak sustatu du adibidez aisialdiko kontu asko, haien ardatzetako bat, eta plan estrategikora joango naiz orain, gazteak dira, Nafarroan 10 gaztetatik 4 gutxienez ulertzen dute euskara 25%ek ongi hitz egin eta ulertzen du, eta 15% inguruk ulertzen du arazorik gabe, eta zailtasun handiagoa ditu azaltzeko, hori da ardatzetako bat, arlo sozioekonomikoa da beste bat, lortzea, enpresetan, komertzioan, berdin zaite, edo txapa txiki bat, edo kartel txiki bat, edo halako gauzak, Eta arlo horretatik, nik uste dut, alde horretatik lan egin dela ongi. Gero, zailtasun handiagoak eduki ditugu marko juridiko horretan, Egia da, aurreko legealdian martxan jarri genuen merituen dekretua ein batean baliogabetu zuela hemengo epaitegi nagusiak, eta legealdi osoan PSN-ek ez du nahi izan atera beste meritu dekretu bat, non onartzen den puntazio minimo bat euskara jakiteagatik, are gehiago, eta hortan talka egin dugu desente, haiek herriberan, eremu euskaldunean, ez dute nahi euskara baloratu izatea, eta aldiz oso mingarria da hau ikustea nola prest dauden baloratzeko frantsesa edo ingelesa, hau mingarria da, eta aldi berean zaila da aldatzea parlamentuan gehiengoa daukatelako, bai gobernuan, kasu honetan, baina parlamentuan ere bai, parlamentuan hor beti dago Navarra Suma oso prest, kasu honetan laguntza emateko alderdi sozialistari. Orduan zer egin, aipatzen dut, hemen zailtasun nagusiak egon dira arlo juridiko honetan, aldatzeko arlo normatiboan, Berdina antzeko gertatu zaigu, zuk aipatzen zenuen plan estrategikoarekin. Plan estrategikoa bultzatu zuen Euskara Bideak, onartuta dago Euskararen Kontseiluan, eta PSN-ek ez du gobernu saioan onartu nahi. Zer egin dugu? Guari gara bultzatzen gure departamentuetan. Plan estrategiko hori ari da bultzatzen, seinaletikan ikus daiteke, sartzen zara, gogoratu nahi dut, 2015an elebidunez ez egoela deus, Nafarroako gobernuko adibidez departamentuetan, gaur egun dena dago elebidunez, hori ere da plan estrategikoa, eta egia da, PSN kudeatzen dituen departamentuetan, gabezia handiak daude oraindik, eta gero funtzio publikoaren menpe dagoen gauza garrantzitsu bat, eta da langileen perfil linguistikoena, ez dago onartuta Remirezen departamentuaren aldetik. Bai dago onartuta haien departamentuetan, nor atenditu behar duen elebidunez, ala nahi baldin badu, pertsona bakoitza, departamentu bakoitza, lan hori guztia eginda dago. Eta PSN ez da usartu, hauteskundeak baino lehen, hori onartzen. Guk espero dugu, hori ja, behinbetikoz, momentuz, baina, onartzea urrengo gobernu saio batean. Eta esaten dugu, oraindik lan asko falta dela. Osea, guretzat, hau ez da amaitzeko puntua, baizik eta abia puntua. Ze oraindik, honekin lortuko genuke bikoiztea euskara esaten ditu alduten pertsonen kopurua, baina oraindik ez da nahikoa, gure ustez. Baina, bada zerbait. Lortzen dugun. Ea. Beste galdera bat, eta azkeneko blokearekin hasiko gara, turismo politikaz ibiliko gara, ze turismo eredu
uste duzu izanen litzatekela egokiena Nafarroan dako? Bai, guk urteak daramazkigu bultzatuz turismo jasangarria. Jasangarria zentzu zabalean. Jasangarria esaten dugunean, esaten dugu errespetatu behar duela turismo mota honek, errespetatu behar ditu gure ohiturak, errespetatu behar du gure herrien izaera, gure herrien jarduna, errespetatu behar du natura, noski, eta jasangarria esaten dudanean ere, azpiegitura ari naiz, ere bai. Pentsatzen dugu, edozein gauza, edozein lekutan ezin dela bultzatu. Kontrako adibidea badaukagu, badakigu zer egon garen, diot, gu zehazki, baina gobernu bezala, edo esango nuke gizarte bezala ere, egon garen bultzatzen urte askoz, eta da, Sanferminak eta zer gutxi gehiago, eta saldu makrobotelloi bat, eta 9 egunez Iruñan, Iruñ herrian esango nuke, eta hortik tiratu urte osoan zehar. Egia da, Iruñeko aldezarrera joaten baldin bazara, turista gehienek ikusi nahi dutela entzierroaren ibilbidea, eta argazkitxoak atera hor dauden esietan, eta barrez, eta horrek hor jarraituko du. Baina saiatu behar dugu beste gauza batzuk bultzatzen, eta esentratzen dena Sanferminetan, eta turismo kulturala bultzatzen, eta asko harreman handiagoa edukitzen EAeko turismoarekin, EAerekin eta EAeko turismoarekin, hor sinergia politak sortu daitezke, Donostirekin, Bilborekin, Gasteizekin ere bai, Pirineoarekin ere bai, eta hor, esango nuke, urte askoz, UPNren konplexuek eta fobiek eraman gaituztela nolabait bizkarra ematera, ez? EAdi orokorrean eta baita turismo arloan ere. Hau esan da, Nafarroak daukan potentzialitatea ikaragarria da. Ez daukagu hondartzarik, baina daukagun potentzialitatea oso polita da, handia da. Eta ez dakit pandemian ikusi genuen, zenbat leku deskubritu genituen Nafarrokoak, ezin ginenean nolabait erkidegotik atera, zenbat jendek esan zuen, egon zara noizbait, berdin zait, Santa Karan edo Zarrakastelun edo Pirineoko punta batean, eta edut aipatzen bastan, Ultzama, Malerreka, igual ezagunagoak direlako, baina beste... Horregatiko, horren inguraneko nizuk egin galdera bat, turismoaren presentziaren sakabanaketaz. Sanferminak aipatu dituzu, orain bastan eta Ultzamak bisibilitate handia dakate lurralde mailan, baina EAeko eredu turistikoa nora eraman beharko litzateke? Ez naiz esaten ari ekarri behar dugunik, EAeko eredua, baizik eta sinergia gehiago sortu alditugula haiekin eta turistei adibidez eskaintzen zaien paketeetan EAE egotea, noski, orain arte egonez dena. Eta ereduaz ari zarela, gauza asko kopiatuko nituzke EAeko eredua zalantzari gabe. Errealitate ezberdinak ditugu, esan dut guk ez daukagu hondartzarik, hasteko, baina beste gauza asko ez ditugu. Ez daukagu Guggenheim bat, baina badaukagu altzuzan Kriston museo ederra, eta oso ezaguna ez dena Nafarroan ere, baina adibidez, ni garezkoa naiz, garezetik 15 minutura daukagu oso ederra den eta oso apurtzailea den museo bat, sasi pribatua dena, patronatoan daude udala, unibertsitate publikoa eta gar, eta da Henry Lenaers eskultorearen museoa, eta hor, nire inguruan, Garezen, Mainerun, Ziraukin, Mendigorrian, Obanosen, jendeak ez du ezagutzen museo hori, eta daukagu 15 minutura kotxez Irurre herrian,
eta ederra da, Aioz urtegia ikusten dozu ongi, oso gomendagarria benetan, eta tipo hau nik ez nuen ezagutzen, parlamentura sartu nintzenean, bueno, kulture batzordean nengoelako tokatu zitzaidan ezagutza, antolatu genuen bizita bat, gero lagundu dugu, behitu, emendakin pare bat sartu ditugu, eraikintxo berri bat egiteko, beste jarduera batzuk egin izateko, jasangarriagoa izan alizateko, ze haiek beti esan digute, jasangarritasunerako falta zaiguna, da gelatxo bat egin alizateko topaketa ezberdinak, Aioz bela egitera doazen aurrak jaso alizateko beste espaziotxo batean, finantziatu dugu espazio hori, eta orain, haien ustez, jasangarriagoak izan daitezke ez. Bitxikeri politasko ditugu Nafarroan, eta askotan, falta zaigu ezagutaraztea, eta guk ere, herritarrok, esfortzu bat egitea ezagutzeagatik, ez? Orain bukatzeko, honekin mugituko gara beste gai mota batzutara, eta hemen zure momentua izanen da pixket guztitzeko. Faktuen inguruan ibiliko gara, Nafarroko hauteskunde egoera oso interesgarri dago, beste komunitate autonomoetan baino interesgarriagoa esango nukenik, eta ikusten denez, gauzak aldatu dira duela 4 urtetik hona, eta Navarra Sumaia ez da existitzen, eskuineko partiduak ez dihoazte bloke batean, eta PSN-etik ezkerretarago dauden hainbat indar elkarrekin dihoazte. Gaur ere irakurri dut, adibidez, UPN aurre ikusi daitekela UPN historiako emaitzarik txarrenak ere ateratzen alditula, ez? Eta orduan guzti honek jartzen du egoera konkretu batean. Nola baliatuko du geroa baik egoera hau? Bueno, deskribatu duzun errealitatea, eta konpartitzen dut esan duzuna, nietzat pixkat perspektibarekin ikusten baldin badut, hau amets bat da. Hau da, UPN-ren politikak sufritu ditugun nontzat, egoera hau amets bat da. Ze duela esain beste, 2007an, 2011an, 2013an, bazirudien, ez dakitez, eskuina betirako egongo zela, hemen boterean, ez bakarrik gobernuan, udaletan ere bai, eta hor dago ere saltza, kanpotik edo barrutik PSN-ek lagunduta, ez? Eta lehen aipatzen duen bezala, gaztatxo teoria hori apurtu izana, arro egoteko moduko kontua da, eta aldarrikatu nahi dudana, bide batez, ez? Eta amets honetan, amets txiki ezberdinak daude, ez? Eta ez da berdina, ametsa politagoa da, usue irudikatzen baldin badut presidenta, beste presidenta bat irudikatzen baldin badut baino, ez? Eta, guazen amesten jarraitzera, eta guazen dena egitera hori, ez? Benetan, espero dudana, egi bihurtzeko, ez? Baina, aipatu, benetan, hasi nahi nuen honetatik, ze batzutan hasten zaigu, eta kostatzen zaigu igual ikustea non geunden duela 10 urte, duela esain beste. Hau esan da, nik ikusten dut Geroa Bairen espazio politikoa hor dagoela, hor jarraitzen duela. 4 urte egon gara, lehen ongi aipatu duzun moduan, bigarren plano batean gobernuan, ez beste parlamentuan, nik uste dut atera garela parlamentuan proposamenekin, ere gobernuari kritika eginez ere bai, jakin izan dugula hori konjugatzen, baina egia da, ez dugula eduki Usue presidenta zenean geneukan ikusgarritasun hori, baina nik uste dut Nafarroko jendarteak argi daukala, espazio hori existitzen dela, eta Geroa Baik ongi ordezkatzen duela. Espazio hori euskaltzalea dena, aurrerakoia eskertiarra dena, eta politikak argi bat bultzatzeko prest dagoena, jasangarritasunaren bidean, eta bar, ez naiz errepikatuko. Baina hau esan da, gure ustez, eta Esparza behin eta berriz esaten ari denaren kontra, gure ustez, urrengo Nafarroko presidentea izanen da Maria Txibite edo Usue Barkos. Eta hori transmititzen saiatzen ari gara, eta horretan alegintzen ari gara. Hau esan da, argi eta garbi esan dugu kanpainan zehar, eta lehenago ere, indar aurrerakoien artean,
babes gehiena lortu alduena, eta normalean hau izango da bozkatuena, normalaren bezala, babes gehien lortzen duenak eduki beharko luke, berdin zait udalerri batean edo Nafarroako gobernuan, presidentzia edo ardura nagusia edukitzeko babesa besteen aldetik. Ematen duenez, zentro ezkerreko indarrek aukera edukiko luketela Maria Txibite lehendakaritzara eramateko, eta geroa bai ere gobernuan sar ziteken, edo ez, edo usue barkoz lehendakaritzara eramateko. Ez gaude bat ere urruti. Eta Alderdi Sozialistaren azken egun honetako urduritasunak are gehiago bidaltzen digu mezu hori. Eta badaude inkestak, eserleku berdinak ematen dizkigutenak, haiek oraindik pausutxo bat aurrerago, baina hori Nafarroa mailan oso boto gutxi dira. Ez dut ahaztu nahi, benetan gu ez gara kea saltzen dutenen horietakoak. Gu benetan esaten ari baldin bagara, da sinisten dugulako eta pentsatzen dugulako posible dela. Ñabardura garrantzitsu hau esan da, ez dakit nora joan nahi zenun itunetara edo... Ez, nire galdera zen, 4 urte ondoren, aukera edukiz gero, edo zein konfigurazio dela eta gobernua berretxiko zenuten? Ikusi beharko genuke, zehazki, ze terminoetan ematen den akordio hori, baina guk esan dugu, baino gehiagotan, prest gaudela, gobernu aurrerakoiak ateratzeko, udaletan, zein gobernuan. Bai, erantzuna da hori, beti ere begiratuta edukia. Ezin gara geratu bakarrik forman edo kontinentean, edukia oso garrantzitsua da, funtsezkoa. Eta legealdi honetan ikusi duguna ikusita are gehiago. Ikusi dugu akordio programatikoa arlo gai garrantzitsu batzutan ez dela bete bat ere, egia esan da, beste batzutan hala hola, eta gure asmoa da gu aurrerakoien artean lehen indarra izan da edo bigarren izan da berdin du, ahalik eta gehien zehaztu. Hori da gure borondatea. Eta gero, ez dut ahaztu nahi udalen kontua. Pozik gaude, PSN mugitu dugulako, duela 4 urte eta duela 2 aste esaten zuen ikusiko zela, haien hautagaiak bozkatuko zituztela, eta mugitu dira. Orain esaten ari dira, prest daudela, bai kontigo zurekin, bai geroa bai PSN, hautagaien alde bozkatzeko, baldin bagara, peren atzetik edo horretik, lekuaren arabera, eskertearren edo aurrerakoien artean bozkatuena. Esaten dute, EH Bilduren kasuan ez daudela prest hori egiteko. Eta deigarria da, guk exigitu genien PSN-koei konpromiso hori, hauteskundeak baino guretzat funtsezkoa delako, bermatzea, Nafarroako gobernura eraman nahi duguna, eramango dugula ere udalerritara. Eta gure harridurarako, beste alderdi edo koalizio batzuk ez dira hori mahai gainean jartzen. Ez dakigu zergatik. Gobernu aurrerakoi bat, ez, auskalo, baina bai... Beti, gobernu aurrerakoi baten alde, beti. Baina, guazen, lantzera edukia fundamentuz. Auskalo sortuko den, baina bai, ematen duenez, nahiko aurreikuspen zehatza dago Vox parlamentuan sartuko dela, Vox eskuin muturreko partidua, eta inkesta batzu bi eserleku lortuko ditula aurreikusten dute. Zein izanen da gero Ibairen jarrera parlamentuan? Bai, hala diote inkesta askok, bat, bi, bai, hala da. Zoritxarrez, ez da berri ona inoiz, ultraeskuina sartu alizatea parlamentu batean. Sartzen baldin da, haien mezua nolabait erosi dutelako herritar desentek. Nafarroan normalean 10.000 boto behar dira eserleku bat lortzeko, parlamentario bat lortzeko. Orduan, hori esanguratxo izango litzateke. Gure ustez, funtsezkoa izango litzateke, hori gertatuko balitz,
Alde batetik haien marko mentala eta ideologikoa ez erostea, hau da, haiek mahai gainean jarri nahiko lituzketen gaiak edo proposamenak ez erostea, ez hartzea marko horretan, ikusi dugu emakumeen kontrako indarkeriaren inguruan edo immigrazioaren inguruan, haiek proposatzen dituzten markoak oso arriskutsuak dira zapalkuntzak sufritzen dituztenentzat eta orokorrean bizikidetzarentzat. Orduan, lehenik eta behin ez erostea marko hori. Batzutan tentagarri izan daiteke. Ikusi dugu, PSOE adibidez Espainia mailan hainbat alditan sartu da, pentsatuz, interes elektoralista den ikuspuntu horretatik interesgarri izan litekela haientzat, konfrontatzea ultraeskuindarrarekin mina egiteko PP-ri. Gure ustez hori oso arriskutsua da eta gizartean, konpartitzen ez ditugun mezu batzuk eta zabaldu daitezke. Eta gero argi daukagu haiekin parte hartu edo ez dugula inoiz egingo parte hartu edo kolaboratu edo elkarrekin lan egin. Uste duzu hori izanen dela beste partidu politiko batzuen jokabidea ere bai, joanen direla Espainiar estatuko beste lurralde batzutan ikusten den pakturako albidetze horretara edo beste jokabide batzuk edukiko dituztela? Espainia mailan ikusi dugu, PP oso prest egon dela, haiekin paktu ezberdinak egiteko eta boterera iritsi dira haien eskutik eta inkluso bazkideak izan dira gobernuetan, hau oso arriskutsua iruditzen zaigu, desde luego askoz interesgarriagoa epe ertainari begira Europan egiten dena. Eta da, haiekin ez paktatzea, hori argi daukagu. Nafarroan ikusten dugu eskuina oso urduri dagoela eta oso desesperatuta boterera iristeko. Eta bai pentsatzen dugu, bai PP-ren aldetik, ja demostratu dutelako Espainian, bai UP-ren aldetik, posik jasoko lituzketela boto horiek gure aldetik inoiz ez, eta ez dut ikusten ezkerrean panorama hori. Aldi berean bai gaineratu nahi nuela, horrekin, ignorantziarekin edo ez begiratzarekin, ez dela dena konpontzen. Hau da, bai ikusi behar dugu tentuz, arreta handiz, zergatik gure herritarren artean proportzio batek botoa ematen dien halako alderdiei, zer saltzen duten alderdi hauek eta zer erosten duten boto emaileek informazioa ematen digulako horrek, gizartean egon daitezken arazo batzuen aurrean. Eta ez da kasualitatea, normalean alderdi hauek oso emaitza onak ateratzea zonalde batzutan eta ez beste batzutan, edo herritarren perfil batzuen artean, askotan etorkinak lehiakide bezala ikusten duten perfil batzuen artean, pertsona batzuen artean, igual informazio hori hartu behar dugu eta, desde luego, ultraeskuinak proposatzen ez duena ez jarraitu, sinolaz ere, baino beste proposamen ausartogo batzuk hartu eta aurrera egin horiekin. Nafarroa sensible ikusten duzu, uste duzu hau hasieran hitz egin izan duguna aldaketerako green horrekin batu nahiko nuke? Ez dut ikusten, baina ikusten dut Voxek oso zoritzarrez, oso emaitza onak lortu dituela, adibidez, Espainiako hauteskunde orokorretan, Voxek atera ditu 17.000 boto, eta gehien bat herriberan, eta gehien bat arazo batzuk, zehatz batzuk dauden herrietan. Orduan, ezin dugu ez ikusiarena egin, kontuan hartu behar dugu errealitate hori, eta kontuan hartu behar dugu oso parametro ezberdin batzutatik abiatuta, benetan egon daitezken arazo batzuei aurre egiteko eta arazo batzuk konpontzeko. Esaten dudan bezala oso parametro ezberdinetatik abiatuta. Hau da, bizikidetza erdian jarriz, pertsona guztien eskubide guztiak erdian jarriz, pertsona guztien duintasuna erdian jarriz, parametro horitatik abiatuta, benetan egon daitezken arazo batzuei begiratu behar diegu. Ekonomia ere bultzatzean, uste duzu modu horretan jendea beste
beste ideia batzuei lotuko litzatekela, erresago eta... Bueno, ekonomia, enplegua, gai asko dira, eta alderdi hauek badakigu nola funtzionatzen duten, kokatzen dute oso ongi ze arazo egon daiteken gizartean, eta konponbide errazak proposatzen dituzte. Eta konponbide erraz horien barruan normalean beti sartzen da zapalduena pixka bat gehiago zapaltzea, edo errudun errazak bilatzea. Kasu honetan izan daitezke etorkinak, baina badaude beste errudun batzuk akotxartean beti ere, ez? Eta badakigu konponbide erraz horiek ez dutela funtzionatuko, baina aldi berean badakigu salmenta erraza eduki dutela. Eta horren aurrean, konponbide zailagoak edo nolabait epe ertaineko konponbideak, baina benetan eraginkorrak proposatzea tokatzen zaigu beste gizarte mota bat buruan daukagun hori. Javi, Arakama, eskerrik asko gurekin etortzagatik. Ni esker zuei. Plazer bat izan da zu hemen edukitzea. Bai, berdin. Eta honekin bukara ematen diogu gaurko saioari, mila esker ikusleak eta ongi izan.